Buah, horrelazeko gara. Egunon, bankuen jabetza herrialde gainerakorretan. Azteko herrialde gainerakorrak edo emergenteak esaten dugunean zer esan nahi dugun igual argitu behar dugu apur bat. Ze kontzeptu hori oso aldakorra izaten ari da, eta batzutan herrialde batzuk hartzen dira kontuan, beste batzutan beste batzuk. Gaur, konkretuki, Iran, India, Bielorrusia, Errusia eta Txina hartuko dugu kontuan izen honen barruan. Bueno, oro har, herrialde gainerakorrak aipatzen ditugunean, zer esan nahi dugu, azken bi hamarkadetan gero eta indarra handiago hartzen ari diren herrialdeak dire, eta batez be, mendebaldekaren eredu ekonomiko eta sozial eta politikoaren aurrean alternatiba bat planteatzen ari diren herrialdeak dire. Zein da alternatiba horren mamina? Bueno, kontutan hartu behar dugu oso herrialde ezberdinak direla, jatorrie ideologiko, politiko, kultural, religioso ezberdinetakoak, baina ezaugarri funtsezko batzuk dituzte amankomunean eta gero eta argiago geratzen ari direla. Eta eurek horretaz hitz egiterakoan argi esaten dabe, euren kasuan ekonomia eta batez be enpresa handiak interes orokorraren azpian dagozala. Eta batez be, eta gobernuen azpian. Eta mendebaldean alderantziz gertatzen dela. Teorian demokratikoa garela, baina praktikan gure gobernuak enpresa handien menpe dagozala. Eta klar, horren ondorio politiko, ekonomiko eta sozialak ikaragarriak dire. Baina, bueno, horretan lusatu barik sartuko gara zuzen gure gaian, bankuen jabetzan konkretuki. Bueno, azteko, azken hamarkadan ezusteko importanteak gertatu dira herrialde emergente edo gainerakorrei begira. Neurri handi batean, mendebaldean edo batez be, eredu atlantikoa anglosajoian nagusia izan den paradigma apurtu dute herrialde gainerakorren. Eta hoiei esker ikusi dugu mundu osoa behintzat, edo munduaren zati importante bat, ez da bilela atlantismoaren bidea jarraitzen. Badakigu eredu atlantiko hori, eredu hiperliberal hori ez dala adibidez Frantzia edo Alemaniaren eredua, baina eredu hori gero eta indarra handiago hartu dugu Europan bebai neoliberalismoaren ondorioz. Baina, bueno, herrialde gainerakorrak oro har, eredu neoliberal horien aurkako bidetik doiaz. Urte hauetan konturatu gara, herrialde gainerakorren planteamenduak banku publikoen inguruan ez zirela guk uste genduenak. Urte askotan pentsatu dugu herrialde horiek zirela, sozialistak izan dira, komunistak, eta orain banku publiko egitura, dituzten egitura publikoak, aspaldiko erregimen, gobernu sistema hoien ondakinak baizik ez dira, arrastoak baizik ez dira, eta beraz, modu baten edo bestean privatizazio dinamikan sartuko dira, edo jarraituko dabe. Alderantziz ikusten ari gara, banku publikoak zalantzan jartzeari utzi, egin diote herrialde hoiek, eta banku hoien gehiengoa eta nagusitasuna berrindartzen hasi direla. Eta harrigarriena da, herrialde hoientzat, banku publikoak sistema baliogarria dira, eta ez bakarri baliogarria. Nolabait euren ekonomia eta euren egitura politikoen oinarri funtsezko bat bihurtu direla. Bueno, banko publikoen aldeko apusturaren arrazoiak herrialde gainerakorretan, labur bilduta. Alde batetik, banku sektorearen barne efizientzia. Eurek ez da behonartzen, azteko, prinsipioz, banko pribatuak, banko publikoak, baino
eraginkorragoak, efizientiagoak direnik. Eraginkortasuna, principios, konzeptu horiek datorra enpresa publiko eta pribatuen arteko betiko konparaketatik. Eta konparaketa hori, neurri handi batean herrialde gainerakorri esker bai, zalantzan dago azkenotan. Oso argia da enpresa txiki eta ertainetan, baina enpresa handietan gerotan gutxiago. Eta konkretuki batez be, oso araututa dagozen sektoreetan. Eta bankugintza oso sektore arautua dago argita garbi. Zer gertatzen da bankugintzan, adibide bat jartzeko, oso gauza nabaria izan zen, 2008ko krisia lertzen danean, banku pribatuak egon direla beti ere euren etekinen alde lanian, baina etekinen bila gerota arriskua handiagoetan sartu dira. Hau da, euren gestinoa, pribatua, etekinaren bilatzea ez da bat etorri interes orokorrarekin. Batez be, araupenaren bitartez edo babes publikoaren ondorioz, etekinaren bilaketa horretan ikusi dabe arriskuak gerota handiagoak hartu eskero, etekina handiagoak zirela eta etekin eta arrisko horiek babestuta zeudela modu baten edo bestean. Gehiago luzatu barik horretan. Arrela batetik, barne efizientzia. Bestatetik, ekonomia errealarekiko konpromisoa. Banku pribatu handiek, funtsezkoak izan dira, herrialde anglosajoietan eta neurri handi batean Europan bebai, ekonomiaren finanziarizazioa, hau da, ekonomian inbertsioak gerota gehiago, ekonomia espekulatiboa edo ekonomia finanzierora joteko, ekonomia errealarekiko konpromisoa ziurtatzeko banko publikoak oso importantiak dira. Baita ere, EPE-luzeko proiektuak finanziatzeko orduan. Normalean, enpresa pribatuen perspektiba oso lotuta dago epe laburrarekin edo epartainarekin, baina asko kostaten jake epe laburreko helburuak kontutan hartzea. Eta epe luzeko proiektuen finanziazioan sartzeko banko publikoak oso egokiak dira. Ekonomiaren kontrol soziala. Kontutan hartu behar dugu, prinsipioz banku handiek ekonomian oro hartuten pisua. Eta pisu horrek suposatzen dau, mendebaldean, neurri handi batean, ekonomia geratzen dela gutxi batzuen kontrolarenpea. Ekonomiaren kontrol soziala ziurtatzeko, banko publikoak funtsezkoak direla pentsatzen dabe herrialde gainerakorretan. Buru jabetasun politikorako bebai. Ze azkenian banko pribatu handiak kontrolatuz oso erraza da herrialdeak kontrolatzea. Eta hori azken otan gertatzen ari da oso modu garbian Espainian, adibidez. Amerikako funtzak, inbertsio funtsak sartzen ari dira Espainiako banku handietan eta burujabetasun politikoa, Espainian burujabetasun politikoa bera, zalantzan jartzen ari da horrela. Ekonomia, politikaren menpe jartzea, bebai, oso lotuta dago banku publikoekin. Hau da, badakizue, esan dugun moduan, herrialde gainerakorretan funtsezko irizpide dela hau. Eta labur bilduz banko handiei buruz esan dana, gobernuak kontrolatzen dituzte banko handiak, ala eurek, banko handiek, kontrolatzen dituzte gobernuak. Duten boterea ikaragarria delako. Orduan, ekonomia politikaren menpe jartzea, ekonomiaren demokratizazioerako funtsezkoa da banko handiek pisu handia publikoak izatea. Moneta sistemaren autonomia eta horrekin lotuta bide sozial eta publikoen zurgatze pribatoren arriskua mugatzea, hor banko publikoen babela oso importantia da. Azkenean, dakogu denporarik hori ondo azaltzeko, baina azkenean gure moneta politikoan azkenean banku zentralen edapen politika banku handien bitartez gauzatzen da, banku handi horiek pribatuak direnean hartzen da bez, banku zentraletatik baliabideak eta egiten da bez horiekin nahi dabena, helburu pribatuen arabera. Arazo hori ez da sortzen
banku publikoekin, eta ikusi dugu edapen monetarioak ze puntoraino izan den garrantzitsua azken 10 urtetan, eta jarraituko da izaten ziur asko. Bueno, labur bilduta, hemen dekozue, herrialde hoietan, herrialde gainerakorretan, banka publikoak sistema finanzieroan, banku sektorean duen pisua. Gutxi berako datuak dire, ze badagoz zeharkako partaidetza askotan ez direla konduan hartzen banko publikoen zerrendaren barne. Baina, bueno, gutxi gora berak ikusteko, Belarusen kasuan eta Indiaren kasuan ehuneko 60 baino gehiago, Errusiaren kasuan ehuneko 70, eta Txina eta Iranen ehuneko 80. Hori 2008ko datuak dire, eta aktiboen arabera. Ekizuen, merkatu kuotak neurtzeko orduan, finantza sektorean irizpidez diferenteak dagozala, baina, bueno, gutxi gora berako referentzia bat izateko, hau baliogarria izan daiteke. Indiaren kasuan, bueno, India tradizio luzekoa da, tradizio luzeko herrialdea da ekonomia publikoaren esparruan, Bigarren Mundu Gerraren ostean ekonomia sozialistatzat hartu zen, edo erdi sozialistatzat hartu zen, gero banku sektorean privatizazio parzialak gertatu dira, eta hori bai, aztertzen ari garen herrialde guztien artean, igual da, zalantza handiagoz edo eztabaida gehiago dagozala, balizko nazionalizazio edo privatizazio berrien inguruan. Bueno, ez da garrantzi handiko kontua, banku publikoen nagusitasuna edo nolabe mantenduko da, eta kontutan hartu behar dabe bai, banku pribatuen artean, Indiaren kasuan indarra handia dutela banku kooperatiboak. Sektore osoaren aktiboaren ehuneko 10 gutxi gora bera. Iranen kasuan. Bueno, Irani buruz gauza ez da oso gauza jakina, baina iraultza islamika 1979an gertatu zanean, nazionalizazio prozesu orokor batean sartu zen, eta horregatik hitz egin da Irango sistemari buruz sozialismo islamikoa moduan izendatu da batzutan. Bueno, orduan banku guztiak nazionalizatu ziren, eta azken 20 urtetan privatizazio parziala gertatu da, baina privatizazio hitz hori erabilitare kontutan hartu behar dugu, privatizatu ziren banku horiek erdi publikoak diren erakunden eskuetan geratu zirela. Masig eta beste gizarte erakunde batzuen eskuetan, erakunde horiek batzuk esaten da, gizarte erakunde pribatuak direla, beste batzuk publikoak direla, erdi publikoak direla esango dugu. Eta hori bai, Iranen konsensu osoa dago gizartean bankuen izaera publikoari buruz. Hori oso garrantzitsua da gero erabekira. Bielorrusia, zer da Bielorrusia? Zer, bitzia bada ere, gutako asko, Bielorrusia zer den be ez dakigu. 10 milioi biztanleko herrialdea da, ikusi non dagoen kokatuta, ekialdeko Europan salbuespena da. Sistema komunista edo sozialista jauzi zanean, Soviet batasunean, herrialde bakoitzak hartu zuen ibilbide diferente bat, baina Bielorrusian sistema sozialista desegin gabe, sistema horren etengabeko erreforman oinarritu da ibilbidea. Sistema ekonomikoa publikoa da gehien bat, eta batez ere industrian eta nekazaritzan, eta bitxia bada ere, baina langabezia zerotik hurbil mantentzen da etengabe, eta hori oso lotuta dago jakina sistema ekonomikoa publikoa izatearekin. Banku sektorean Belarusen ibilbidea Txinaren antzekoa izan da, hau da, hasierako sistemaren erreforman oinarritu da, sistema sozialistaren bilakaera etengabea, eta banku publikoen sistema gehien bat publikoa den egitura ekonomiko batekin guztiz bat dator. Txinaren kasuan,
Txinak duen pisoagatik oso referente funtsezkoa da jakina, banku sektorearen privatizazioa oso parziala eta mugatua izan da, eta banku publikoak ekonomiaren kontrol sozialerako giltza moduan hartzen dire, eta baita ere sistema ekonomikoaren bilakaera egokirako. Gutxieneko sektore pribatu eta kooperatiboekin bateragarria da, eta banku kooperatiboak pisu txikia dute sektoreko aktiboen 3% gutxi gora bera. Txinari buruzko datu importante bat da, Txinaren sektore edo banku publikoaren ondorioz, mundu mailako banku handienen artean nagusienak, garrantzitsuenak, banku publikoak bihurtu dira. Hemen dekozue, mundu mailako 10 banku handienak, eta hoien artean lehenengo laurak, txinatarrak dire eta publikoak dire. Referentzia moduan hartzeko, oroar munduan, momentu honetan, banku handienak publikoak dira. Hori oso referente importantea dela guretzat. Errusiaren ibilbidea oso ibilbide berezia da. Hemen dituzue datu estadistikoak, kontutan hartuta iturri diferenteak, Errusiako banku zentralak, Raiffeisen erakundearen azterketa eta Bernikov akademikoaren azterketa. Eta horrek ikusten da nola banku publikoek gerota indarra handiago hartu dabez, azken 20 urtetan. Jundira, sektore hori nahita berrindartzen. Hori labur bilduta ikusten dugu hemen, nola hasierako Sobiet Batasunetik abiatuta, privatizazio prozesu batean sartu ziren, hamarkada batez, baina azken 20 urtetan alderantzizko bide hartu dabe. Gerota indarra handiago ematen banku publikoi. Euneko 36tik, oraingo 60 ailegatu arte. Prozesu horren ondorioz, Sobietar Batasunaren amaieraren ostean oso garai, oso fase ezberdinak, alditugu, 80etako hamarkada, Jeltzinen hamarkada nahi baduzue, privatizazio orokorra gertatu zen ekonomian, baita banku sektorian ere, baina azken 2 hamarkadetan, Putinen hamarkadetan nahi baduzue, goiti berako aldaketa gertatu da, eta gero eta aldaketa progresiboa izan da, baina erradikala, eta ekonomiaren gero eta sozializazioa handiagoa, eta baita banku sektorian ere. Horren ondorioz, ikusi dozunez, momentu honetan ja banku sektorearen 60% publikoa da. Eta oso importantea da bai, politika hori buruzko gizarte konsensuo iaia osoa da Errusian. Aurrera begira. Hauze oraingo egoeran gogoratzeko eta kontutan hartu behar dugu. Funtsezkoa da banku sektorea batez be publiko izatea herrialde hauentzat alde batetik ekonomia sustatzeko, bestetik ekonomia interes orokorren menpe egoteko, eta berjabetasun politikoa ziurtatzeko, hori labur bilduta. 2008ko finantza krisiak arrazoiak berrindartu zituen, eta banku publikoa babesteko orduan konsensu zabala dago herrialde horietan, gizartean eta politikan. Aurrera begira gai, argi dago paradigma berri baten aurrean dago banku sektoria. Bat erronkari aurre egiteko beharrean, bai herrialde gainerakorretan eta bai mendebaldean bebai. Erronka teknologikoa jakina garrantzitsua da gure kasuan eta euren kasuan. Adibidez, hemen gertatzen ari dan prozesua operazio gero eta gehiago internet bidez gauzatzeko eta gero eta gutxiago bulegoetatik hori bebai gertatu beharko da herrialde gainerakorretan. Baina badago beste erronka batzuk oso lotuta dagoela mendebaldearen banku handien arriskuekin. Mendebaldeko banku handiak gain zorpetzearen prozesuaren ondorioz, etengabeko arrisku egoeran dagoz, eta hori da mendebaldeko ekonomiaren funtsezko errauskeinka eta funtsezko arrisku bat.
hemendik aurrera herrialden gainerako horretan, zentzu horretan dagoz neurri batean zain, aber zer gertatuko da mendebaldeko banku handiekin eta noiz gertatuko da. Hori lotuta egon daiteke neurri handi batean moneta sistema berriarekin. Azken hilabete edo asteetan etengabe aipatzen ari dan sistema berri hori, euro digitala, prozesu guzti horiek oso lotuta dago ziurazki irtenbide bat aipatu dugun arazoari irtenbide bat bilatzearekin. Hau da, banko pribatu handiek mendebaldean dituzten arazoei aurre egiteko orduan, ziurazki sisteman aldaketa, funtsezko aldaketa batzuk egin beharko dire, eta aldaketa horiek oso lotuta egongo dire, banku pribatu handiek dituzten arazo horiekin. Erronka horrekin egongo da lotuta mendebaldearen ekonomiaren etorkizuna, baina baita jakina konkretuki zer gertatuko dan bai esparru monetarioan eta bai esparru bankarioan, banku sektorian. Eta hori da dana, beste barik eskerrik asko dan hori.